Naiz irratiko entzule fidelenek segituan identifikatuko dute gaurko gonbidatuaren ahotsa. Ostiraletan gramofonoa saioan aritzen da musika ez hitz egiten Estitxu Pinatxo Beratarra. Gaur ere musika ez hitz egingo dugu gure uinetan, baina Estitxu berak sortutako abesti solastuko gara. Hizketan ez ezik, kantuan erariko da, bigarren kafeko kontzertu akustikoan. Aurretik hainbat proiektutan aritu ostean, 2019an Bagargako ibilbidea hastea erabaki zuen Estitxuk, eta Haize Gorri batek izeneko lana argitaratu zuen, Josi Arramitxelena, Txema Garzez eta Mikel Sánchezekin batera. 7 abestiko diskoa da, autoegoiztua, non Estitxuren ahotsaz gain, pianoa, bateria eta gitarra elektriko goxo bat entzuten ditugun. Igatu zaizkigu oinetakuak eguzki galdatan harimak eixeago arraildu. Arratxaldean, Estitxu. Arratxaldean. Osatu zaizu gure bigarren kafeko laborategia, ez dakit, gramofonoa bezain polita den, hobegoa, edo... Ui. Edo esan dezakegu. Ui, ama! Ze galdera delikatua. Eta hasteko. Gramofonoko estudioa xume-xumia da, eta hemen nire nola etorri naiz, eta honek dirudi ez dakit, ze dekoratu da, eta ze goxua. Nola gustatzen zaigun, gure laborategia polita dela esatea, Hemen belarria gozatzea dene gustatzen zaigu, eta... Noski. Ondo dago. Ondo da. Bueno, Haize Gorri batek deitzen da diskoa, esan dugun bezala, nolako izan zen lan hau sortzeko prozesua? Aldez aurretik ja talde batzutan ibilitakoa zinen, baina ezakit momentuan erabaki zenuen disko bat egin nahi zenuela, aurretik ibili zinen ja urte batzuk honekin bueltan, nola izan zen? Bai, hombre, erranen nuke izan dela lan bat poliki egiten joan garena, eta igual inkonstienteki. Enuke jakinen erraten noiz hasi nintzen lan hau prestatzen, horregatik ez, nik uste dut joan nintzelako kantak sortzen inolako asmori gabe, eta gerora etorri zen, ez? Baina bai egia da, urte desente dara mazkitara musikan munduan agitz gazterik hasi nintzelako, eta baina orain arte, inoiz ez hitzaidala piztua sormenerako grin hori edo beti ibili naizela bertze batzuen proiektuei ahotsa jartzen, ez? Eta bai, balako batean bai haietu zela bakarka zeozer egiteko gogua, binon ez dakit nik nire buruari edo trabai hartzen izkion edo igual ez dakit ausardia hori falta zitzaidan edo, eta aurretikan zuko aipatu zuen bat proiektutan aritu naizela eta horietako bat izan zen sortuko dira besteak. Han jende haunitz ezautu nun, musikari bikainak, idazleak eta nik erranen nuke hartu eman horretatikan eta jende hori ezautziaz horrek bultzatu nindula, ez? Behar falta zitzaidan bultzada hori hor jasonula. Hainbat musikari ezaututa, hainbat idazle eta euren animoak eta euren laguntzakin jaio dela hau. Eta jaio zen 2019 bukaeran, uste eta azaroa inguruan, disko argitaratu zenuen, imaginatzen dut hasiko zinala kontzertuak agendatzen, kontzertu batzuk egiten, eta pum, pandemia. Hoixe. Nola eragin du pandemia honek? Bai, izugarri. Bai, kaleratu genuen diska aurkeztu genuen azaroan, nire herrin, beran, eta... Kontzertu oso zaindu eta goxoan. Irudi batzuk ikusteko aukera izan genuen bertara joateko, ez? Baina irudi batzuk ikusteko aukera izan genuen, hori zo kontzertu goxi izan zen. Bueno, izan posten, naiz. Bai. Gure laborategia polita da, baina kontzertura ere ez pentsa edo nola atretzatu eta txukundu zutenik, Bueno, aizu, nire lehendabiziko diska aurkezpena eta herrin, Ez, ondo asko egin zenuten, baina bai, luzitu zuen, Bai, gainera, olako kolaborazio gonbidatu berexi batzuk izan genitun, eta bai hoxe, azaroan izan zen, eta genitun kontzertu batzuk lotuak, baina erratu duzun bezala, martxoan konfinatu gintuzten, orduan, dena, bertan bera, gero bai egia da udan zehozer jo dugu, baina pasatu da urte eta gehiago, eta oraindik diskoa estrenatu gabe edo estrenatu, argitaratu berri izango bagenu sentsazio horrekin. Eta pixkat eskutan zahartzen ari zaizunaren minarekin ere ez, gogorra behar du. Diskoa
nahikoa erabili, nahikoa gozatu, nahikoa erakutsi ez, eta sentsazio hori, denborari da pasatzen. Bai, etekinik ateri ezpa erio bezala. Bai, sentsazio horrekin. Bai, gogorra da. Azkenean, zure lehendabiziko diska dedikazio handia eskaini diozu urtetan ibili naiz kanta konposatzen, eta ikustia ez duzula erakutsi, edo zukoran duzu bezala inigo, ez diozula etekinik ateri, edo ez duzula zabaldu, gogorra da, bai. Kontzertak lotzeko bera ere, zai izango da ez, klaro, ari da taldeak ari dira disko berriak ateratzen, hoietakate bero etorri dira diskoa, eta agian kontzertu antolatzea ikusten dute, jo, disko hau orain atera da, eta zure kasuan ikusten du, 2019an atera zen, eta ez dezuki aukera hori, baina agian ez, inkonstienteki ere, baina antolatzaiek hori egiten dute. Bai, izan ere, ez bakarrik, antolatzaia bai, hainbat jaialditan parte hartzeko edo izen ematerakoan eskaera bat egiterako garaian edo, adibidez, irizpidetako bat hori izaten da, 2020an argitaratu izan diska. Eta nire kasuan, 2019ko azaroan kaleratu genuen, orduan hor ere, hoietan kanpo gelditu naiz baita ere, bai. Ez ditu, izenburari erreparatzen badiogu, esan dugu bezala ez, haize gorri batek, ni bentsat negu gorria ezagutzen, baina ez nun haize gorria ezagutzen, ez nun sekula entzun, ez dakit nundik etorri den. Izenburua etorri da, izan zen azkeneko gauzain genuen, ez? Nik uste dut hori liburutan, nobeletan edo ipuinetan bezala, ez? Izenburua izaten da jartzen den azkeneko gauza. Eta hontan ere, erabaki genunean ze kantu sartuko genitun diskan, konturatu nintzen, kantu guzile bazutela netzako zeozer gorrilla. Denak lotzen ditun kolore gorriakin, badago tartean gerran inguruan hitz egiten duen, gerra zibilan ondorioz hitz egiten duen kanta bat, eta nik gerra, beltzakin lotziaz gain gorriakin ere lotzen dut, badago bertze bat erotismoan ingurukoa, eta erotismoaren kolore, unibertsala gorria da, ez? Ardokopa bat ere badago tarteko, eta nik denei ikusten nien olako tinte gorri bat. Eta orduan pentsatu nun, diskaren izenburuak ere alakoa izan bartzula, ez? Eta izenburua bururatu zitzaion Edu Zelai eta idazleari, zen haize gorri batek diskaren izenburua izateaz gain, kantu baten izenburua ere bada, eta kantu hori berak idatzizun, eta berari otu zitzaion, kanta hori idaztea, eta izenburu hori erabiltzea diskaren izenburu bezala. Egia esan, ardokopa batekin entzuteko modukoa da, diska hau, Edo bi ardokopa. Ardo botiarekin, eta baina goixo. Nahi duen ritmoan. Orain txaipatu duzu nola Edu Zelaietak egin dituen hitzak, hasi gara esaten nola zure lehenengo diskoa dan, pasaden astean eduki genuen gurekin Idoia Hernandez, H taldekoa, eta berak esan zigun, behien sortze prozesu horretan, berak taldekide izan ziola. Hau nire proiektua da, orduan ni naiz jefa. Ez dakizuk ere esan dezun, ni naiz jefa, demokratikoa izan den prozesua, nola izan da sortze prozesua? Ez dut txobera balio jefa izateko. Ez ontan behintzat. Egilarran pixko bat utzi dut bertze batzuen esku. Bai, kantu guziak neriak dire, baina erranen nuke, nik egin dudala kantuen bozetoa edo kantuen eskeletoa, eta gero bertze musikari batzuei jauntzi dituztela. Hor izan dut Igor Teietxean laguntza eta Txema Garcesen laguntza. Eurek izan dire moldaketak egin dituztenak, eta nire hasierako bozeto horretatik. Eta gero grabatzerako garaia, produkzioan eta Txema arduratu da bastante, konfiantza osua dut beregan, eta hori pixkoat bere esku utzi nun. Orduan, jefa papererak ez dut balio. Jefa mota asko daude, eta balako jefa demokratikoak bai. Balio dute, eta etekina ikusi da. Nik agindu nion Txemari zertzen inbiartzuna. Hori ezagutxi. Hoi da. Bai, Goiuri ez nahiko jefa demokratikoa da. Ez du. Teorian naiz, baina praktikan... Teorian naiz. Segi entrevistak minak idaz. Eta ez. Musikari daukionez, musikak astarioi enkantatzeigu beti etiketak eta jartzea, eta zakit nola definitu aldegun diskonetakoa. Zura hotxa oso musika beltzaren ahotsa bada, diskone badaka soula, baina badakara popa, baditu hor
rock puntu batzuk, solo batekin eta holako gauzak, orduan. Iñaki musika beltzana, musika gorriarena, igual, kasu hontan. Bai, baina musika gorria ematen du sovietikoa. Da, Bai. Eskerrek egia da. jefa dan bestela 5 minutu laguni gara, ezan txiste hori. Etzan txistea, Pues egia erran ni neunek ere ez dakit nola katalogatu. Eta hori, egia da, dela beti egiten den galdera, zenbait jaialditan partartzeko, edo zure kantuak registratzerako garaian baita Bai. galdetzea izute ze estilotan registratu nahi duzun. Eta beti sekulako zalantzak izaten jut, zeren aukerak izate pop rock, edo jazz blues. Orduan, tarteko zerbait erranen nuke. Bai erranen nuke moldaketetan badagola jazz ukitu bat. Bada, barkatu, sí, burua etorri zapapatzen. Kantatzerako estiloan badago soula, baina orokorrean lortzen denan pop kutsua ere badauka. Ez kontatu da, etorri izan duzunez, bueno, gaur ez ditxu Pinatxo ez da bakarrik etorri, laizzer entzungo dugu eta pianoan Joseba Loinaz piano jola izango du. Eta kontatu harrokat, Joseba Loinaz nire piano irakasle izan zela, eta bada kontzeptu bat beti erabil izan dudana, eta askotan esaten dau, nire piano irakasletik esatezun pop gordito erabiltzen zuen Joseba. Hau da, pop gordito. Eta, Pop gordito. Bai, ez dakit, adiez, zuk Sting entzuterakoan, badirodik pop rockaren giroan dauela, baina hor gauz asko daude. Edo beste emat estilotan, ez? Ja. Nik uste behar dugula registratzerako orduan pop gordito kontzeptua. Pop gordito. Bai, pop gordito da, hor badago bluesetik, badago souletik, badago jazzetik, harmonikoki do fa sol atzean utzi da, badago norbait atzaparrak ondo jartzen. Eske bertza gauza bada, galdetzen dizutena ze egite duzun, eta erantzuten duzunean pop, pop. Ja. Bueno, goiurik eman digure bai ez, ardoarekin entzuteko popa. Oi da. Vale. Ardoarekin edateko kopa. Entzute egunean esango da, hauek ardo hartu dute. Ez, baina gustora hartu genuke. Hoi da. Eta beno, bakarrik izateko disko bat lagunak oso garrantzitsuak dira eta kolaborazioak badituzu. Adibidez, Pinik hautsa jarri duz Samoa bestian. Pini, gure Pini, Gure Pini, ez dut zein Pini. Aspaldi ez dela etorri Pini, Gure kolaboratzailea den eta ahaztuta gauzkan Pini. Gero botako diogu. Nola da posible? Lotxagabea. Bai, bastakit. Piniri ardo botila bat, afariak ezin dira egin, claro, eske hori arazoa. Bueno. Ez dauka estimulo gehiagiri gugan horbiltzeko. Bueno, gero dituko diogu. Bai, botako diogu, gero. Bai, pues Pini aritu zen, bai. Bai. Gainera, abesti hori bi abesti dira, da Samo, da Baskiat, eta hitzak Arkaitzkanok egin zituen honenak. Hau da, Jean-Michel Basquiat artistarena, eta bueno, nola iritsi zinen Jean-Michel Basquiati buruzko abestiat egitea, zan munduko artistarik ezagunena. Ez ezagunena ez da ere, baina ez da lehenengo bat ortzeana bati burura. Bai, pues izan duzen kasualidadez. Nik uste tolako elkarrizketa batetik 27ko generazioan, zeintzuk ze artista sartu ziren hor, 27 urtekin hil ziren artista horien generazio hortan nortzuk zeuden, eta konversazio hartan, gaur egun konversazio gehienak bukatzen diren bezala, arek ere Googleen bukatuzun, eta hasi ginen begitzen ze artista zeuden 27ko generazio hartan, eta irakurren nun Jean-Michel Basquiat, eta urte dexente ja, eta enun ezautzen zeintzen, eta hasi nintzen pixo bat begitzen, eta unitzetan gertatzen da, ez? Izautzen duzunean zeuzer berria, o hitz berri bat edo, ez dakit zenbat aldiz aditzen dela. Pues pixkot hori pasa zitzaidan. Izautu nula zeintzen, eta hasi nintzen nola poesia batzuk irakurtzen, eta Jean-Michel Basquiat, aiba, oitu, ze kasualidadea. Eta Arkaitz Kanona, eta Arkaitz Kanokin ja, amistade badaukat, berekin lan egin izan du, lehen aipatu dudan sortuko dira besteaken koinziditu genuen, eta permisoa eskatu nion, ja bere, eske gustatu zitzaidan izugarri, Michel Basquiaten bizitzan inguruan hitz egiten dulako, eta bai egia da, luzia zela, kanta luzia zen, eta nik pixko bat Basquiaten estilo artistiko hori ikusitaz nolakoa zen, niri lehendabiziko gauza etorri zitzaidan burura izan zen, hemen hasieran rap gisako bat edo bihartzula, zozera urbanoa, Eta Pini aspalditikan, pues esnebeltzan sartu zenian eta niretzako puntazo bat izan zen, eta gustatu zitzaidan pila bat, eta berekin jarri nintzen harremanetan,
Eta etorri zen grabatzera, bai egia da, Arkaitzek idatzitako testua ez dagola rapeat, edo ez dula rapatzaile batek idatzi, ez? Ez ditu bere silabak, ez dauzka bere rimak, orduan Pinik egokitu intzun testua, eta erabaki genuen bi track edo bi abesti independiente izatea, sarrera hori, eta justu, modu zorrotzean moztuta daude, alegia. Inork ez du nabaritzen batiti besterako pasoa, baina pista aldatu egiten da. Hori. Bale, esan Jiri. Nik aitortu behar dut diskoa lehenengo dizentzun unean, entzuten ari nintzera, eta zen, ui, ze luzea abesti... ui, ez? Bigarren abestia da, eta ui! Hirugarrena. Desberdina dira, baina berdinak. Tegitzen atzea eta horrera. Karo, imaginatu ardokopa batekin. Obikin. Larrua jozuena, kalean inaiz xamo, Basquiata nire izena. Bizitzaren baladan kaletan mila pintada nire izanaren isladan ina Jean-Michel Basquiat. Ausardiaren gaitzak ekarri zuen ekaitza, hona hemen nire emaitza, bakoitzak berea dauka. Ni naiz. Bueno, gara hemen luzatzen, Iñaki ez dakit, galderaren bat gehiago marko dugu, baina nik pianoan entzun nahi dut. Galdera bat eta pianora? Venga. Bueno, kolaborazioak hizketan hasita, beste bat petxi da. Ze de montre edan jan edo iten dezuten hor beran alako artista puxka inbeste egoteko. Hilarran ez dakit, ez? Haunitzetan egiten diguten galdera da baita ere, ze pasatzen den beran, hain herri txikila izakita, hainbertzen musikari egoteko, ez? Eta nik uste dut gainera batez ere orain aktibo gauden musikari dexente dago. Belaunaldi batzuk, ez bat, baina belaunaldi batzuk nahiko adinez, rangotxo batean zaudetenak, ez? Bai. Eta hoie denak martxan, ez? Bai, eta gainera martxan honean. Ongi. Bai. Lanez, nahiko ongi. Bueno, petxi lengusua dut. Eta orduan, berekin kantatzea gozada bada. Gure ahotsa gainera bai beria eta bai neria nahiko indartsuak dire, eta orduan agitzongien pastatzen dugu. Kolaboratu izan dut nik bere disketan, eta guain hau neria lehenengoa izakita, guain zuri tokatzen zaizu. Favoreak bueltan eskatzeare gauza ederra da, Claro. Eta beran, pues egilarran ez dakit zein izango den, baina nik uste dut azkenan beran orokorrean badagola mugimendu kulturala handia, musikala baitare, eta azkenian hori edan dugu, ez? Eta horrek elikatu gaitu, eta nik uste dut sortze prozesurako eta ikustea zure inguruan egiten dela, sortzen direla gauzak, horrek ere norbera motibatu egiten du, kutsatu, ez? Hortaz, eta bai, egia da, pixkot, nik uste dut kezka ere badela, generazio berrien aldetik, ez zote dagon, ez dakit? Presioa edo. Presio bitxat edo. Ez, hainbert, ez dagola. Ez dagola. Lekuko hartu duen jende gehiagirik ez dagoela. Ez dakit, bai, nera naia eta ibiltzen da, dexente baitare, baina nik usten juzu hor 20 urte bueltakoak edo, bastakit igual bertze gauza batzutara, edo, ikusiko da. Bueno, ikusiko da eta entzungo da, ez? Bai. Esan dugu, Haize gorri batek entzungo dugu, lehenengo kantua, diskoari izena ematen diona, eta, piano eta hotxean jotzeko moldatu duzuena, moldatuta baduzuena. Alegia, Estitxu Pinatxo joan daiteke jotzera, programatzaile kultural zaren horrek, banda oso batekin, eta nahi bezain beste artilugio eta kolaborazioekin, baina baita formatu oso txikian piano eta hotxean, hori ere egiteko prestadete, egiten duzu, Bai, ikusi dugu guaintxe bertan gainera bizi dugun egoerakin formatu hori erresagoa dela programatzeko, ez? Eta gure repertorioak ematen du, estiloak ematen du, egokitzeko piano eta hotxan, eta gainera olako fenomenoekin, erraix iten da. Eta hortan gabiltza, bai. Hasiera batean bai hasi ginela taldeakin, diskoa grabatu bezala, baina, egokitu dugu, eta iruditzen zaigu gainera oso polita gelditu dela, maitza oso polita, eta ja... Bide lagun ona fitxatu duzu hortarako, eta Joseba Loinaz entzuteko irrikitan ere banagoni. Esaten dute,
esaten dut ez, esango dizuenik, irakasle duzu norbaiten, irakasle izan duzu norbaiten aurrean jotzea, oso gauza txarra da. Baina irakaslei ere, ikasleak aurrean okitzeak ere, zer txemait urduritzen ditu, así que pixkat urduri jartzen dugun Joseba Loinaz. Ez ditxu, zoaz gure set akustiko oruntz, eta entzungo dugu batzuen lehenengo kantua. Vale. Bigarren kafearen laborategian prest ditugu, gure elkarrizketa akustikoetan, Estitxu Pinatxo eta Joseba Loinaz, hortxe entzungo dugu, aipaturiko lehen kantu hori, diskari zen ematen dion haize gorri batek, nahi duzuenean. Kolorerik ez duen haize bizi batek paratu ditu bazterrak dantzan pertsona kostoak bailiran firin fadan aratonatean mandako hitzak eta oteizaren bufanda egindako promesak debeko ororen landa kolorerik ez duen kolorerik ez duen haize zintzo batek margotu dizkizu Espainia muxuen joan etorrian firin fadan aladastatzen aritu zara sasoiko gezurra eta gerezi-gezia adestiren poema Angela Davis-en egia kolorerik ez duen kolorerik ez duen haize gorri batek erantzi bezala zaitu jantzi larru merken merkatuan firin fadan negu minean ez usteko arrosak eta mitxoletak besarkada beroak bilaketak haize gorri batek
baten. Bueno, ederra, oso ederra, piano eta ahotxe formatu hontan, diskoa bere horretan ere bi ardoko partzeko modukoa da, baina ardo botila bat eta piano ahotxe plan hau ere ez da makala. Edozein kasutan diskoa grabatzeko, aipatu dugu, lagunak bazen dituen inguruan, elkarren estudiotan grabatu zenuten, okerezpa naiz, ez Victor Sánchezen gidaritzapean edo, eta bertan izan zen dituen, zu ahotxean eta pianoko hainbat zatitan egoteaz gain, Jose Ramitxelena gitarra elektrikoan, Txema Garces baxuan, eta aipatu duzu produkzioaren ardura puntu bat hartzen, Mikel Sánchez baterian, hau ere beste fenomeno bat, ze batiren ikusten dugu edozeinekin primeran, baina Tamabeltzakin gitarrarekin duzu bidelagun, eta horrere moldatzen da bikain. Edozein instrumentu utzi ordu erdi bat. Bai. Dena den pianoa Joseba Loinaze grabatu zuen. Bai, Joseba grabatu zuen, oain ni Juan Horra, ez? Moldaketetan Igor Telletxa eta Txema Garces izan dira, eta gero Joseba Loinaz pianoan, Txuso Aranburu teklatuetan, Petxik ahotsa jarri zion Derrigorrezko Utopia banari, Pinike aipatu dugu Samori, eta Victor Sánchez izan da, nasketa eta masterizazioaren arduraduna edo. Estudio handi batera jotzen duten, estudio handi baten baliabideetan, bertan badago piano bat, Josebak antxe grabatu zuen bertako pianoarekin. Hor bazegoan apostu bat ez gauzak egiten hasita, ondo xamar egiteko eta sonidoa maila profesional batera eramateko alaxe sonatzen du diskoak, ez dakite maitzarekin gerora nola geratu zinen, ze sentsazio mantzizun entzuteak nasketa guztien ostean, sortu zenuten hori, zure bozeto haietatik, aipatu dituzun maketatxo haietatik abiatuta, noraino heldu den eta ze sentsazio utzi dizun gerora batez ere denbora pixkatekin berrentzun eta ze sentitzen dezun, zuten dezunean? Egia erran emaitzakin, emaitza zoragarria iruditu zitzaigun eta erran duzun bezala, ez? Noino ailetzen diren jozuk hasieraten egindako bozetori zenbat apaintzen aldenez. eta emaitzakin, sekulako ilusioa, emozioa aditu genunean lehendabiziko aldiz, Txeman lana produkzioan izan zen zoragarria, aipatu dituzun kolaborazio guzi horiek ere bai, sekulako jendeaz egon naiz inguratua. Eta bai egia da, azken batean, nula olako, ez beldurra, baino guain arte nintzen ausartua neria propioa izan nintzen deus ere argitaratzen, eta lehendabizikoa izakita bai nere burua edo gustora egon nahi nula. Eta Victor ezagutzen nun lehenagotik, 2000 gehiotan aritu naiz elkarren kolaborazioak eta egiten. Victor beti transmititu izan diete konfiantza eta eroso sentiarazi nau beti. Orduan, bai nahi nun hori ez, bai nahi nula lehendabizikoa izakita eroso sentitu. Eta gainera hori piano bat eukitzeko aukera ematen zigun eta bai horrekin egin genuen apostu. Kontatu diguzu lehen mikroak ireki aurretik zure buruan bada bigarren diskoa dagoeneko martxan. Hor gertatzen da, pentsatzen du sortzaile izakeratik zerbait, ezta? Aurreneko diskoan nahikoa ustiatu ez, nahikoa etekin atera ez, baina aldi berean sortzen aritu eta kantu berri horiek ere erakusteko, aireztatzeko, ez? Zure barrenetik eta beste esparru batera eramateko beharra, eta beraz, ez da nahi gabere baduzu hortxe buruan. Eta ize kontatzea daukagun bigarren diskortaz. Bai, zer, guaindikan berde dago, eta lehendabiziko pausoa bertzerik ez ditugu eman, binon, ez dut problemarik, bai, egia da konfinamenduan sartu ginenean, eta horre baitare elkarrizketa batzuk edo kinitun, eta nik uste dut horre mundu guziari galdetzen ditzaiola berdina, ez? Zertan eragin dizu zuri konfinamenduak, eta aprobetxatzen ari zera sortzeko, eta egia erran, nik enun batre gogorik. Enun gogorik, enun indarrik, baitare egia da irakaslea naizela, eta konfinamendu garaian,
gu ibili ginela erotuak Erotuta, itxetik lanean eta denbora gutxikin. Baina nun deskantsatzeko biharra eta pixkoat puntota aparteat egiteko biharra, lehendabiziko diskoa kaleratua. Baina, gero ikasturte berriakin batera, hemen naiz irratean lanean hasi nintzenean, musika saio batekin, zentsuran inguruan aritzen naiz, eta sekulako dokumentazio lana eskatzen dit, ez? Azkenean, astero gai ezberdin bat jorratzen dut, eta aritzen naiz zentsuran inguruan, ze abesti izan ziren zentsuratuak eta zergatik, eta hori prestatzen ari naizen heinean geroz eta gehiago gustatzen ari zait. Dokumentazio lan hori eta ikasten ari naiz izugarri pila, ezagutzen ari naiz abesti pila bat, eta sentsazioa daukat, sekulako lana den ondotik etortzen naizela irratira, eta ordutxo batean botatzen dut neria, eta ez, haiziak eramango balu bezala, gero gaur egun podcastetan dago, eta hori dena, baina horri ere etekin gehiago atetzea gustatuko litzaidakela, ez? Orduan, bigarren diska horrekin lotu nahi dut, eta Arkaitz Kanokin ere lan eginen dugu, bera ari da, honezkero, eta gure bai ari gara, pixkate lehendabiziko kantu horiek prestatzen. Eta hori da, aurreratzen aldu dana, zentsurakin zerikusia izanen dula, eta Arkaitz Kanokin kolaborazioan arituko garela. Ondo da, askoz gehiago jakin beharrik ez dugu, oraindik gozatzeko badugulako lehenengo hau, eta gozatuko genuke gustora zuzenean. Bitartean, zuzenean gozatzeko aukera badugu, guk behintzat, eta zuek entzuleok ere baduzue, uinen bitartez, binarioaren bitartez, gaur egun dagoeneko, erresago entzuten dira gauzak interneten bitartez, baina beti ere ondo entzuteko moduan. Beraz, ondo baderitzozu bigarren kantu entzungo dugu. Alargun zoroarena joko dugu, lehen ikusi dugu bideoklipa horre elkarrizketan ari ginen bitartean, baina entzungo dugu formato bereziago honetan. Beraz, zoaz berriz ere gure set akustiko oruntzen, lanean jartzen dituztegu batetik bestera, eta gozatuko dugu bazuekin Alargun zoroarena. Hortxe bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Estitxu Pinatxo eta Joseba Loinaz pianoan. Etxe beltz baserriko alargun zoroa, egunez ezageriko gaua zirtetzen sorora, ta iluna zulatuaz bere itzoke gazkadoaz, mendiz mendi oiartzunez. Ni naiz, alargun zoroa, senar ta hiru seme batean galdua. Ni naiz, alargun zoroa,
Bueno. Ze politia da. Erabaki dugu beti txalok Buah, txabal. benetazkok, ez? Bai, etzaizkizu gustatzen definitivamente, a ber, estitxu. Zutzi izango zenuke. Ezen bai jende dago. Asko. Baina batzutan, Atzen teloian atzen daude. zalantza izaten deu, hau, gure, abixat, pobre gehatzen dala. Hau. Baina... Ez que da, die txalo batzuk oso sitcom Egiak amerikarrarenak, ez? entzun diozu, bai. Nik aukera nahiago hiru txalo Hiru txalo, realak egitazko. Perfecto. bai, hiru txalo egitazkoak, edo hiru ikusle benetazkoak ere, ze hiru ikusle honak dian, Claro. Hiru ikusle entzule benetazkoak, ez daitu gora ikusten, orentxe bai. Bueno, estitxu, ez dakit badakizun, baina iritsi da zure ordua. Iritsi da sarraskia. Hitz hau esan dakio beti azalpena eman behar da, ze tono horrekin eta ez dakit, sarraskia izen horrekin emateu, bueno, oso momentu txarra pasaraziko dizeula, baina ez da egia. Guk sarraskian iten duen bakarra da, letrak hartu diteu, eta letren inguruko galderak botatzen ditugu. Besterik ez. Eta oraintxe bertan, alargun zoraren abestia entzun dugunez, hortik hasiko naiz. Letra da oso unkigarria, adibidez. Ni naiz alargun zoroa, haien oiak oztu dizkit guda madarikatua. Hauek Telesforo Monzonen hitzak dira. Bai. Nola izan da prozesu hau bazenekin gudari buruzko abesti bat nahi zenula, edo letrak irakurri zenitun eta santzen honua hau abesti bihurtu nahi dut, nolako izan da prozesu hori? Ba, hoxe, nik irakurri nun Telesforo Monzonen olerki hau, eta zugeran duzuna, eske unkituak gelditu nintzen. Nola dagoen idatzia, segiduan irudikatu nun, ez? Emakume hau nere buruan, eta irakurtzen ari nintzela nik uste dut nere buruan ja doinu bat sortzen hasi zela. Eta gero bideoklipain genunean ere, nik burutan neukan emakumearen irudia islatu genuen, bai. Urrengoa izango da Samo eta Baskiati buruzko galderak. Claro, hontan, biak batu egingo ditut, bi abestiak galdera egiteko, eta adibidez, botako ditut esaldi batzuk. Samon adibidez, ni naiz downtowneko neska progre guztiekin larrua jo zuena, kalean ni naiz Samo, edo Baskiaten, ni naiz Baskiat aur problematikoa. Samo eta Baskiat pertsona bera ziren, Baskiaten ez izena zen berak bere buruari ezarritakoa Samo, zein mold sheetetik datorrena, eta nik galdetu nahi nizuke, ea Estitxu eta Estitxu Pinatxo, hau da, Estitxu Pinatxo zuzeala jaiotzetik eta Estitxu holtza gaineko pertsonaia, ea bi pertsona desberdin diren edo pertsona bera zeaten. Ez nuk, ze galdera zaila. Sarraskia. Nik uste dut beti naizela nahiko transparentea, eta holtzan ikusten dena hoixe naizela, Bai egia da, holtzan askotan aipatu izan didat, ze segurua ematen dudan, eta ze indartsua eta eta nik erranen nuke, Estitxu Pinatxok, baitare alderdi hori badaukadala, baino baitare guztiz kontrakoa, inseguridade handia, bertze zenbait momentutan, baina, bai erranen nuke nahiko, ausarta naizela, eta segurua naizela, eta holtzan ikusten den bezala, ez iruditzen zait, ez dakit. Urrengo galdera izango da, haize gorri batek abestiarena, adibidez. Sasoiko ezurrak eta gerezi geziak, Arestiren poemak, Angela Davisen egiak. Hor, Oteizaren bufanda ere aipatzen duzu. Asko inspiratzen zara beste disiplinetan? Bilatzen dituzu referenteak, ez dakit, hainbeste izen aipatzen dituzu abesti honetan, Bai, abesti hau, haize gorri batek, da diska guzian laburpen bat edo, erranen genuke. Lehen aipatu dut Edu Zelaietak idatzi zula kantu hau, diskari izenburu emateko, eta nik eskatuta, baitare diskako abesti guziak laburtuko zituen abestia sortzeko helburukin.
eta gorrillaz ari garenez, zerrenda bat egin genuen, guk gorrillak ze gauza ikusten ditugu, ze kontzeptu, ze etortzen zaigun burutara kolore gorrilla ikusita, ez? Eta uste baino gehiago, eta egia da, bakoitzak jo genula baitare, eta ariketa hau egin nun, diska prestatzen hasi baino lehen, leirekanokin, arkaitzen arrebakin, zeo zer elkarrekin egiteko asmoa genuen, gero, bakoitzan agenda tope ez egon, eta ezin izan genuen egin, baino hortik etorri zen, leirek eta bilok egin nahi genuen zeo zer elkarrekin, bi disiplinak uztartuta, testua eta olerkia eta olerkigintza eta musikagintza, eta pentsa, aritu ginen gaiak pentsatzen, ez? Zeren inguruan sortuko genuen emanaldi bat, eta ni beti joaten nintzen, olako sekulako gai ez dakit zehatzetara, ez? Edo bidaia bat, eta halako batean leirek errantzidan, ez ditut, kolore bat hartzen badugu, nire zitzen burutik pasatu are, hain gauza simplea, baina aldi berian ze zabala izaten altzen, ez? Eta errantzidan, benga, gorrilla, eta hasi ginen zerrenda hori egiten. Orduan nik gero diska grabatu nunean eta konturatu nintzenan, ostra, ze gorrilla galditu zaiten. Leirekin hitz egin nuen eta eskatu nion guk egindako zerrenda hori erabiltzeko baimena, eduk ere bere zerrenda egintzen, eta gauza gorri horietatik sortu da testu hau, horregatik ateitzen da, Oteizaren bufanda, ateitzen dire gereziak, ateitzen dire debekuak, egiak, Angela Davisen egiak, besarkada beroak, bueno, behiek denak gorrillak, guretzat. Ze politia, Bai. Eta amaitzeko, derrigorrezko utopia banan, derrigorrezko utopia bana daramagu sakela urratuetan, zein da, zure utopia? Sarraskia. Iñaki, bio batera. Sarraskia. Jefa demokratiko daukagu, baina. Ez dakit zer erantzun. Hainbeste gustatu zait, aurreko erantzuna, nahi baduzu, txanda pasa egin dezakezu. Bai. Eta hau ez diot inori eskaini, Bueno. Lehenengo aldiz sarraskian, txanda pasaren komodina erabili dezakezu. Komodin del público. Ai, komodin del público. Txedugu. Bueno, gainditu ematen baldin badiozu, eskatuko dioguna, hori bai, hau da, azterketa entregatu horretik, izena jarri bartzaio. Zure izen jartzea izango da, azken kantua eskaintzea noski, eta kantu hori bakardade dosia izango da, okeraz banaiz? Hoixe. Bakardade dosi hori entzun da, agurtu egingo dugu Estitxu Pinatxo, mila esker. Bigarren kafearen laborategira hurbiltzeagatik, Estitxu, plazer bat izaten ari da, oraindik gozatuko azken kantu hau. Joseba Loinaz pianoan, Estitxu Pinatxo ahotsean, sorte onena. Ea zuzenean ikusteko aukera badugu, naiz eta gaur egun zuzenean ikusteko ia herrian bertan izan beharko luken, baina tira, iritsiko dira garaio beak, eta bigarren disko orkestuta ere gertatzen bada, lehenengo diskontako kantuak entzuteko aukera izango dugu, zoragarriak dira. Mila esker, eta zoaz gure set akustikora. Eskerrik asko. Eta tarteka ere eskertu behar diogu Ander Zubillaga gitarristari guretzat sortu zuen hau, hain zuzen ere gure gonbidatuek set akustikora joan prestatu bitartean egiten duten tarte hori musikaz jazteko sortutakoa. Aurrera Estitxu Pinatxo eta Joseba Loinaz bigarren kafea agurtzeko. Eskerrik asko bikote.